Gernika gogoratuz bakearen aldeko aztertegiak memoria eta giza eskubideen inguruko Erasmus Plus programaren barneko Venues of Victims, Venues of Perpetrators proiektu europearran parte hartzen du. Proiektu honen jarduera nagusia Kroazian 2 asteetan zehar egin den udako heziketa kanpamendu bat izan da. Esperientzia honetan parte hartu duten Gernika Lumoko, Bermeoko eta Salamankako gazteek gatazka desberdinak bizi izandako tokiak bisitatu dituzte eta lehen eskutik ezagutu dituzte gerra pasatu zutenen testigantzak. Kroaziako narratibetatik hasi eta Europa osoko narratiben heterogeneotasunera jauzia egitea izan da kontua. Heziketa kanpamendu honetan parte hartu duten gazteetariko batzuk haien bizipenak eta esperientziak partekatu dituzte prentsaurrekoan. Erasmus programa horretan parte hartu dugu, 15 egun bueltan ibili gara Kroaziatik zier, eta pase gara Kroaziako historizen etapa desberdinek eta gerra desberdinek bizi zen da biezen leku konkretu batzuetatik. Helburu nagusi zelenik eta behin izen da, besti hori ezagutzera motie Kroaziako historize, baina begi berri batzutatik. Ez historiako liburuetan erakusten dan moduen, zuri baltzian, baizik eta bertako pertsonengandik, bizirik urten zirenengandik, eta bebai, bertan turismo zein historia lorrien lanien da bizen pertsonengandik. Politzen izen da proiektuek berak nartzen deuz narratiba desberdinek. Eta politzen izen da historia hau ezetzie ikuspuntu desberdinetatik. Dekozuz batzuk adibidez Jugoslaviako eta Titoko erregimenan aldien oso pozik bizi zirela esaten ebienak, eta beste batzuk beste hainbat triskantza da represio jasan zabiezela esaten da bienak. Gero hortik norberak atarateko lekzio bat, eta historia liburuetan erakusten estan hori guztize norberak ikesteko. Beste alde batetik izen da proiektu ideala bebai ikusteko memoria historikoa zelan mantentzen den bizirik herrialde horretan. Eta gure kasuen ideak hartu eta kritikatzen danien, kritikatzeko hemen dekoguna bebai, edo ikusteko zer egin ondo bertan egin aldoguna hemen. Beraz izen da ikasketa prozesue etengabekoa, bero bebai asko ikasi dugu 12 herrialdeko jendien gandik, kultura desberdine direlako, eta ontze eurek azalduko dutzu apurtzu bet ze lekutatik pasegaren, euren impresioak, eta zer gaientzen da bien, gero Gerniken be, zer aldugunein jakitzeko. Adibidez, nondik hasi ginen? Bai. Zagreben egon gara lehenengo egunien, hiriburu edalakon da Garaiaga garan, eta han ikusi duen Irizen museu adibidez, eta hor ja lehenengo egunien hasi garan ikusten zelan historize subjetiboki aldala emon, adibidez hor museuen historize enfokaten zandan batez be ez 20. mendien harinaukuen eta ikusten da bapurtzu eta aztu guzan da biela edo ez hainbeste ez da hitz ikusi du zelan historize pertsona batetik bestera aldatu itzen dela eta ja kontateko eri subjetibu aldala esan eta hor ja hasi garan apurtzu proiektuen sartuten eta ikusten horrazun garalai Kroaziari buruz ikasteko eta Kroaziako historizeri buruz bai bestion herrizetan aldala aplike eta en general historizeri buruz ikasten. Eta Bai, Zagreben egon ginen aztertzen zelan azaltzen den espazio publikoan memoria historikoa eta zer gogoratu nahi dan eta zer astu nahi dan. Eta zelan kalien izenak aldatzen doa zen erregimen bakoitza esartzen den momentuen, edo plazan, edo museoan helburuek, edo zentro kulturalan nondik norakoak bebai. Eta zer esan, saiatzen den momentuko ideologia generala legitimetan kalien dauzen estatuakin, eta adibidez plaza zentralien lehen pelako izar bat egoten zen, izar libertarioa, ze erregimen sozialista bat egote zen, Titon buruzagi itzapien, ez badakizuen edo. Eta oin adibidez, independentzia gerra hostien, digamos, eurek independentzia gerra deitzetxe, baina bebai Jugoslavian disoluzioa moduan esetzen dana, badau adibidez eroe kroata bat, ez dakit 17. mendekoa edo, bertan plaza erdizen, izarra egotezan lekuen. Torduen ikusten da zelan bebai, generalien narratiba general batzuk esartzen saiatzen diela, eta askotan simplistiagoak edo izeten diela benetan diena baino. Eta gero joan ginen Jaseno bakera, eta ez askoen kanpo de konzentrazio batera joango garela.
Orduen, ara heldu baino harina hau dano pentsetan gendun, izan zela, barrakoiek, ez da bizer, espliko eskola zelan jentia eruaten bien, zelan sartzen bien, ez da bizer, da de repente heldu ginen olako, egon zen, como etxe bat edo olako museo bat, zazkoen, hemen da, hori, dago zaken duen, espliko eskola, ez da bizer, da, guia bat hartu gendun, da esplikezkun, zelan, azikeran egon zion pentsetan, danat destruidu bienien, ostabe, izen zan moduen rekonstruidu, ikusteko zelako izeta zen da holan, baina azkenien pentsa biela, barrakoiek eta gontzen lekuetan, etxi ostabe ipini berrien, horien bien, bedarragaz moduen, komolako... Siluetak. Bai, holako, menditxikitzu, tontorrak moduen. Orduen ikusitze zen, joate zingenien, zelan dana tontorrak egon ziren, paseo bat moduen egon zen, da eskinatati zelan tontorrak. Da orduen, guk aukiren duen zentzazioa, komente zana, zan, enbede joan eta esan, txarto geratzen zela eta, gogorra izan, baina, tranquilidadi moduen eukitzen man lekuek. Memorial bat, baina bestera baten enfoketan normalien egoten danan aldien, eta, precisamente eske proiektuen izena dela Venus of Victims, Venus of Perpetrators, enfoki esan bebai, saiatzi ulertzen zelan nordan biktima eta nordan perpetradora erakusten da bezen lekuetan, jakitze identifiketan eta kritikoki hausnartzen zelan errepresente bier dien edo bierko zien honek lekuek. Eta adibidez, Auschwitz baten aldien, ez genuen espero, topetie kristolako leku baketsu bat, non gogoratu bierrien biktiman garrasizek eta sufrimendue gogoratzen ziren euren ahotsak eta euren testigantzak, eta, digamos, gogoratzen zen euren bizize, euren eriotza baino. Beste erabateko erakusketa bat zen. Eta bebai, zelan Venus of Victims, Venus of Perpetrators, bebai, zelan biktimak izan dizenak gero perpetradore aldizela izan eta alderantziz. Osea, hemen ez da ona edo txarra. Eta orduen, adibidez, jaseno batzen, ustatza, Kroaziako nazi mugimenduen antzeko bat, horrek esan ziren, esan perpetradore, baina gero, jungaran urrengo leku esan zen Bukobar, eta Bukobar izan zen herribet, ez da hitz, 3 hile o lau, ziti eta egon zana Serbioen gandik, da Kroazian dau, bai hori bombardieta egon zen, eta hor, adibidez ospitzal bat egon zen, bombardieta egon zen, zitien zauen, da gero, jentia atara zauen ospitzaletik, eta masakre bat esan zen, eta hor ondino, hor museo bat hau, eta jaseno bat kanpo de konzentrazioagaz konparata zelan, han kanpo de konzentrazioen lasaitasune, tranquilidadi, ikusi duen krudeltasune, baina ez sentidu. Eta ospitzalan giatik azitze, giak ondino ikuste zen gorrotu edo kintzabela hori be residentiago esan dalakon, bai zelan ikusten zen gudauela serbioek edo perpetradoriek kriminalize, eta ez biktimak gogoratu. Jaseno batzen adibidez, tetxo guztizen zen izenakaz, biktima guztizen izenakaz beteta. Eta ospitzalan egonda rekonstruita ospitzala, guk espero esan duna kanpo de konzentrazioen, hori egonda berrera ikitze zelan, de hecho manikizek egon diez, bertan jenti egotilez, eta hortik superagobiz eta urten duen zeure bizitzelez zelan egon zaran ospitzaren orduen. Hori memoria diferentie eta gogoratzeko modu diferentik dauzela, eta hori hausnartu duen bebai zein izango zen hobiena, adibidez Gerniken ondino lan asko dagoitzeko, eta zelan ideiak hartu eta modu diferentitan aldala gogoratu historizen. Claro, eta azken finien bebai, hor ikusten zen, zelan saiatzen dan legitimetan gertatu zana 80. hamarkadan. Zekaro nino oso hurbile da bertako biztanlientzako bebai, eta ez diegai narratiba nazionalistatatik araindi juten, edo bintzetez espazio publikoan eta familia hartien eta igual bai, baina instituzionalki eta prentsa publikoan, eta ez da askorik lantzen kritikoki zer gertatu zen. Eta holako museoatan Bukobarrekoan adibidez ikusten dana da ze enfoke nahi da ben emon gertatu zen guztizeri.
eta kontrastien, bebai esan biher da, finantziazio aldetik eta bizita derrigortuetatik edukazioan, bertako heziketa sisteman, adibidez derrigortute dauz joaten buko barre bizitetan eta bertako histori hori ezagutzen, baina jaseno batzera ez joaten. Eta bertako giak bebai esatezkun, zelan kuriosoa zen, lehen Jugoslaviako erregimenien pilo bat autobus eta joate zela, eta baintxe apur bat bertan bera itxitxe moduen dauela, eta ez dela promozionetan bez, eta ez dela Serbian biktimak enlistetan laguntzen edo apur bat iniziatiba ez gubernamentalatatik hasten dela. Eta, karo, ikusten da zen enfoke nahi da nemon biktimak eta perpetradorak eta... Bai, azkenien erakutsi jakune da bebai eskolan betien kasiletan da nordan biktima, nordan perpetradore da pentsetan da modu objektibo baten eitzen da bizela egitatietan oinarritute. Baina nik uste dut proiektu hone balizu zen dozkule hori danatutan jartzeko. Metodologia hori guztiz hankaz gora jartzeko. Azken finen, berake Kristinak esan da belez, biktima bat alda izen perpetradore eta alrebez, histori zen mile buelta moten deuz. Baina gero bebai azkenien eitzera etxu arau joan, pauso bat arau emon eta esan, bale, eta zenbat leku emon behar dutxan nik honetan biktimeri, zenbat perpetradorieri. Zilegi da adibidez perpetradorien horri zen beti esatie museoatan edo espazio publikoan klaru iztie edo espazizo gitzi hau emotie biktimieri protagonismo gehiz hau emoteko. Eta zelan gero regimenak aldatzen doa zenien, biktimak eta perpetradoriek bebai aldatzen doaz. Baina azken finien ez gara konturatuten espazio publiko hori da guztiz aldatzen goazenien gube perpetradore algarela izen ze, jente asko behartuko dugu gauza asko ahaztera. Azken finen errezena ahazti edalako, desgogoratutie. Eta kasu horretan haulotu geinke bebai, zelan Jugoslavia denporatan, mendekogu ideologi bat sozialistie, eta gero dekoguz nazizek eineko krimen batzuk adibidez ikusten dozue, bakotza punta baten dauren ideologize direla. Orduen garai hartan errezagoa zen, krimen nazizek kriminalizatie eta eskolaktan autobusek eta dana betetie, krimen nazizek egon ziren lekuetan, umiek bertan bizitetako. Gero ikusten dugu jausten dela Jugoslavia, beste erregimen bat instauretan dela, eta ja ez da ikusten horren besteko enemistadie, eta azten dire, gauza batzuk tapetan, eta beste biktima barri bat zeuselan esatiarren historikoki topetan. Aldatzen doaz narratiba denbora guztizen, eta bidai honek asko lagundu dozku ikusteko hori azkenien gu geu garela narratibak aldatzen goazena, gu geu garela historia aldatzen goazenak, eta zelan gero bebai horregaitzik oso importanti izen da, testigantzak, bertako jenti elkarrizketuti pila bat ariketan bitartez, ze hor hasta ikusten zubenetan zer dauen atzien eta historia liburuetan eta bizita horretan erakusten ez dan guztizeik ezten dozu. Andreas Safterrek Gernika gogoratuseko proiektu honen koordinatzaileak azaldu duen moduan, esperientzia honen azkenengo bilera Gernika Lumon ospatuko da azaroaren 5-tik 9 eta bertan orain arte proiektuan parte hartu izan duten 12 herrialdetako hainbat gazte eta erakunde izango dira.